kapital publikoa argitaratu zenetik bost urte igaro direnean. Liburu pertsonala dela esango nuke, iruditzen zait irakurleak betiko Otamendi aurkituko duela hemen eta aldi berean Otamendi ezberdin bat. Betikoa diot poemotan dagoelako geografia intimotik hitz egiten digun poeta. Berba proposena bilatzen duena, pertsonalean kolektiboa eta kolektiboan pertsonala ikusten laguntzen diguna. Galderak egiten dituena bizi dugun garaiaz. Erritmoaren kontzientzia duena. Baina beti-betiko Otamendi ere ez da irakurleak hemen aurkituko duena. Aldaketak datoz mundura poema konela dio. Beste poesia molde bat behar du une honek, herri honek, eta ez daukat nik, jada ez dago hemen. Dena mintzo da, baina nire aldiaren seinaleak ez ditut barrundatzen. Eta esango nuke, badagoela poema hauetan bizi dugun garairako poesia molde bat sortzeko ahalegina. Gure garaiak eskatzen dituen hitzak edo hitzetako batzuk, behintzat, beltzean jartzeko nahia. Zahartzen ari den gorputz baten kezkak, minak eta grinak ageri zaizkigu hemen. Giro politikoari eta sozialari erreparatzen dion gorputz bat. Bera baino lehenago sartutakoen zaintzaren bitartez, etorriko saiona ikusten duena. Oroimena du, hildakoak ditu, eta beste askoren ahots da. Eta oraina ere bai jakina. Gure sasoiaz egiten du galde, ez da iraganean bizi. Eta bada ironiarako, eta dizkidetasuna ospatzeko tarterik ere liburuan. Otamendik aurreko liburuetan baino are gehiago hitz egiten digu ni intimo batetatik, gorputzetik. Tartean dio, geure gorputza talekin josi nahi nuke oraina. Egunerokotasunak pisua du, egunerokotasun horretatik hitz egiten digu poetaren ahotsa. Poemok irakurlea ezustean harrapatzeko indarra dute. Espero gabeko lerroa hemen, irudi berrian. Behin eta berriro irakurriaren, berria gertzen zaizkio poemak irakurleari. Hainbat plano elkartzen dira, gaur egungoa, oroitzapenak, eta liburuetan edo aldizkarietan irakurritakoak. Horren adibide argiena Hotel Legazpin egunkaria lehitzen izan daiteke. Txatalek bat egiten dute poemetan, eta orain hitz egiten digu maitasunaz, eta hurrengo lerroan ekonomiaz. Poemetan bezala bizitzan ere kapitala gure ertz intimoetan sartzen delako. Liburu berezia da, gordina eta aldi berean samurra. Badu lotura Otamendiren hasierako poemekin. Naberia da gainera, hasierako poema haietatik urteak joan direla. Ibilbide poetiko luze bat ere tartean, eta bidean ikasitakoa agerikoa da hemen. Urteak eman dioten aberastasun teknikoa. Zaila da horrelako ibilbidearekin, berria agertzea, aurrera pausoak ematea, irakurlea harritzen jarraitzea, baina poema liburu hau da posible delako froga edo hori iruditzen zain diri behintzat. Eta, bueno, Xaber Gantzarainek egin du azala, otori emango. Jose Luis Otamendiri emango diot izan.